Historikoki Don Bosco zentro erdalduna izan da, betidanik gaztelera hutsez eman dira ikasketak. Eta 2006an hasi ginen euskara sartzen ikaskuntzan. Ja nolabait euskara normalizatuta zegoen eskolan, lan mundura juterakoan, batez ere lantokiko prestakuntza egitea, normalean enpresan harremanak gaztelera ziren. Gure ikastetxea nahiko berezia dela, guk ditugulako kanpoko ikasle asko, baina noski baita ere konturatu ginen, pentsatu genuen ikasle euskaldunak ere bagenituela eta beraientzako eskaintza bat eduki behar genula, ez? Euskeraz hitz egiteko, euskeraz bizitzeko guneak sortu behar genituela. Orduan, hasi ginen helburu txikitxoekin. Gero sartu ginen Ulibarri programan, euskara normalkuntzarako programan. Eman zizkiguten, esango dugu, bide batzuk, jarri bide batzuk, homogeneizatzeko beste zentruakin baita. Proiektu hau pixka eta azaldu zen, oan dela 10 urte, eta nolabait behar bati erantzuteko, ezta? Gaztek zian gehien bat, eskate zutena lanbide heziketa segimendua egiteko euskeraz, lanpostuta pasatze zianen, jute zianen, galdu itezala hor segimendua. Behin behar hori detektatuta, alegia 3 hilabeteko praktika horiek nagusiki gaztelaniaz gauzatzen zirela ikusi zenean, hau da, kasualidadez edo hausaz itzen ziren euskeraz, hala tokatzen zen kasuetan. Eusko Jaurlaritzara jo genuen, HPS-era jo genuen, oarsoaldeko 4 udalek, agentziaren bitartez, eta plan piloto bat jarri zen martxan, 2009-2010 ikasturtean, eta plan edo esperientzia pilotoaren helburua izan zen, nolabait, lantokiko praktikak euskeraz egin ahal izateko metodologia bat edo topatzea, edo osatzea edo sortzea. Hori izan zen hasierako helburua. Praktikak manen iteitut, eta praktika hauek euskeraz iteitut, Don Boscon ikasteten tokin euskera ezaitzen naizelako. Lehenengo egunen irakaslekin etorri nintzen honea, eta manexekin eta aitu ginen hitz egiten, eta izan zen lehenengo kontaktu hori. Harrera hori dena euskeraz izan zen, ze ni irakasleakin euskaraz aitzen naiz eta manexekin bai, orduan dena euskeraz. Guk gure enpresa honetan manen, normalen erabateko euskerazko harremana izate dugu, bai eskolakin, bai ikaslekin, bai gure amaizkuntzare euskera dalako, bai nire kasun, eta gehiengo zabal baten kasun, eta pixka eta apustu egin dugulako ere bai, ez? Urte da ematzagu lehen osanetan bezala, bai dualen eta bai praktikatan ikaslek hartzen, eta beti izan du da, gure hizkuntza euskera izan du. Orduan, bai, harremana, Don Boscorekin daukagun harremana ere euskerazkoa da erabat, eta horra, garaian garaiko tutore ezberdinekin tokatzen zaigu harremanetan egotea, eta kasu honetan, Ikerrekin, bere tutorekin. Forma emateko, lehenengo gauza eskatzen genuna instruktore euskalduna izatea, nolabait harremanak eta segitzeko euskeraz, horrekin batea lantokiko praktiketan bideratzea euskeraz egunerokotasunan. Metodologia horren funtsa dira 4 urratsez. Nagusiki da instruktorea euskalduna izatea, nahi eta nahi ez, hori ezinbesteko baldintza da, proiektuan parte hartzeko, eta gero hortik aurrerako urratsak prozesu batean irikitzen dituzte enpresek. Hau da, harrera ahoz eta idatziz euskaraz egitea ikasleei, gero ikaslea praktiketan mugituko den eremuan seinalitika, hizkuntza paisaia euskaraz egotea, gero bestia izango litzateke egunero erabiliko ditun idatziak, lanparteak, aginduak, honelako kuadernoak, horiek ere euskaraz egotea, hori da pixka bat planteatzen dena. Baina, dena hasiera batean, lehenengo urtean saiatu ginen ikasleak hartu aurretik urrats horiek eginak egon zitezen, baina konturatu ginen hori ezinezkoa zela. Orduan, bai instruktorea euskalduna da ezinbestean, baina gainontzeko pausoak
prozesu batean irikitzen dituzte, hau da, progresiboki joaten dira egiten enpresak. Orduan, bai kartel aldetik, seinalizazio aldetik, euskara erabat sartuta daukagu, gure erlaziotan ze esanik ez, gehiengo zabal batek euskara hutsen hitz egite duelako, eta gero, bai ikasle aldetik eta bai dokumentu aldetik ere, euskara erabat daukagu sartua, prezio aldetik, faktura aldetik, eta bai. Orduan, dudik gabe, euskararen aldeko apustu hori ez, manak Gipuzkoako delegaritza honetan egina dauka. Gaur egungo gure ikastetxeko errealitatea beste bat dela, euskararekiko errealitatea beste bat da. Emaitza gozonak ematen nahi dira, egia esateko ere bai, gero eta zabalago da lan mundua eta eleanitza bultzatzen nahi da hezkuntza askotan, baina nolabait markatu nahi dugu egunerokotasunan eta harremanetan euskara izan dadila. Euskara zaitzearen netzako lagungarria, ze txikitatik euskara zaitzen naiz etxen eta lagunekin eta denakin, orduan neire erresa hoite zait euskara zaitzea denakin, eskolan hala ikastetelako eta komodo sentitzen naiz.